Iñaki, zeurrun da hon Kamerun, eta zeurrun zegoen tropela gaur iasalditik. Ene maitia zazteguna. Bueno, bai, onda tentsio momentu larri bate onda. Hor azkenekin guardia zibilak karregatu boto hartzigun oze, baina, bueno, azkenen gure taldekidea sartu dugu bazeina, así que lanak nahiko indan genezken. Beste taldeen lana zan eskapada botatzea, eta asko kostatzaile jartzea, eta horregatik 11 minutu hartitue. 13 minutu kontrolatzeko zaila, benetan interesatzen dut aizuena, zeina bakarrik izatea, bilazo itzulian? Hombre, bi taldeki izan ezki asko zobeto, baina azkenen nik uste lehenengo urteko lan bat jartze zaio, eskapada hartzea, lana betetzeu eta zengo duguk. Hirugarren, lehenengo euskalduna, konfirmatzen naizea sineste behar dugula, zure forma honean, baina biharkoa, bakizu, oso gogorra egin dugu ala. Oso gogorra indezu bai, baina, bueno, a ber, saiatuko gea hor lehenengo kineoten. Oso gorra da, baina, bueno, azkenen gure bat jokatu behar deu, nik uste forma ondena hola, taldea ikusi da ezin hobe da hola, así que, bueno, ez badanekin beste batekin disputatuko deu. Taldearen erreferenteak, mutxo gara, denbora berdina sartu dira danak, ez duzu denbora asko galdu azkenean. Ez, nik uste ez dut ondo behiratu klasifikazioa, baina nik uste bost bat sartu gehala hor denbora berdinen, lehenengokin. Así que, bueno, eguna salbatu deu, eta bihar tokatuko ondo lehiatzea. Sortean. Eskerrik asko.